Xabier Isatza, heldu txapelketako garailea. Denboraldi erdiko txarrenarik onena esan dezakegu. Imaginatzet gustora bukatu ezula denboraldia. Bai, egia esan denboraldia oso luzea izan da, eta egia da lehenengo zatin arazo batzuk eukin ditula, baina bigarren zatia oso ondo indet eta oso gustoa. Batez ere orain, baina denboraldi osoan zehar konfirmatu duzu etorkizunerako txarrenularia zehala. Azkenen gure taldeen daren guztik oso maila handia aukete, eta baina ni oraindikan nahiko gaztea naiz, eta espero dut progresatzen jarraitzea. Zerrekin geratu zea, zein izan da denboraldiko une gozoena? Azkenen denboraldi osoakin, ez? Adidez, Giroa oso politxa izan zen, han asko ikasi genuen eta asko disfruta genuen, eta azkenen hemengo karreak ere oso politxak die eta taldeakin nahon bakoitzen oso ondo pasatzen. Horrelako afizio bereziakin beti errazago da. Bai, argi dago, energia askoz gehiago emate izutela, eta ni ustez oso politxa behaien animok eta oso politxa. Eskerrik asko, Xabier, eta zorionak. Eskerrik asko.